Bai. Jesusen gozauriari, una eta zeretan zerra jantu izan egin izena, Emai guzu gaur egun ontako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Santa Maria jangoikoaren ama erregutu ezazu pekatarien alde, orain eta gure heriotzago orduan amen. Hasieran izan bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan amen. Kanpoan musua. Veni creator spiritus, mentes tuorum visita, imple superna gratia, que tu creasti pectora, Patris et gloria, et Filio quia mortuis, no exita paraclito in seculorum secula. Amen. Alleluia. Ante Michael, ora nobis, ate castis et van, ora pro nobis. Sancte Michael, Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Eta zure espirituarekin. Evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Jesus txalupan sartu zen eta ikasleek jarraitu zioten, eta horra, non sortzen den, ekaitz handi bat itsasoan, urparazte txalupa ez hartzeraino. Bera berriz lo zegoen. Ikasle beregana jo zuten eta esnarazi esanez, salba gaitzazu jauna, galdua gara, Jesuseko orduan. Zeren beldur zarete siniste gutxikoak, eta jekita izeari eta itsasori egin duzien, eta barealdi edarra egin zen. Eta gizon haiek, harriturik, honela zioten, nor dugu hau, haizeak eta itsasoak ere, obeditzen badiote. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesucristoren Evangelioa San Marcosen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien. Jainkoaren erreinoa lurrean hazi ereiten duen gizakiaren antzekoa da. Gizakia lo dago gauez eta egitzen da goizean. Hazi ernetzen da eta zendoa.
eta gizakiek ezaki nola. Bere-berez ematen du lurrak usta, lehenengo lastoa, gero burua, eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, iritai arazten zaio, heldua bai daude gariak. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna, jauna zuekin. eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Orduan, Jesusen parabola hau esan zien, zuetako batek 100 ardi izan, eta galtzen badu, esalda 89 larrean utzita, galdutakoaren bila joaten aurkitu arte, eta aurkitzen duenean, lepoan hartzen du pozik, eta etxera iristean, lagunei eta auzokei deituta esaten die. Pozu zaitezten nirekin, aurkitu dut galdu zitzaidan atia. Hararik esan, poz handiagoa izango da zeruan, Dios herritzen den bekatari bakar baten gatik, Dios herritu beharrik ez duten 89 zintzoen gatik baino. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna, jauna zuekin. eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Jesusek esan zien, ni nahi egiazko batzondoa, eta nire aita da nahastilaria. Niregan fruituk ematen ez duen haiena, moztu egiten du. Eta fruitu ematen duen guztia, imatu. Fruitu gehiago eman dezan. Zaudete nigan, eta ni zuengan. Haienak ez ezake berez fruiturik eman, mazondoan ez badago, ez da zuek ere, niregan ez, bazabete. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. otoitza, ondasun iturria zaren jainko jauna, apalki eskatzen dizugu beteruko lurrak eta lanak emankorrak izan daitezen, eta zure doin ezpostuta, zure gorespenak beti abertitzagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. izi gure guztina ezotu jauna, eta garbituko naiz elurra baino zuriago, geldituko. Jainko, aitaren eta semiaren eta Espiritu Santuaren bedeinkazioa Jesukedi bego lurrotan, bere fruituetan, beteluko famili guztietan, Amen. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis. Ora pro nobis.
apostoluen eginetatik. Pentekostes egunean, Pedro, 11 apostoluen artean zuti ahotsa idatuz onera hitz egin zuen. Judutan eta Jerusalenen bizi zeraten guztiok. Entzun eta jarri erne zuen belardiak nire hitzetara. Nazareteko Jesusez mintzo nazaizue. Jangoikoa sinisgarri egin zituen gizon hori. Haren bidez egin bai zuen dakizkizuen miragarriak, harrikakiak eta ezaugarriak. Jainkoak erabaki eta aurrez jakina zeukan bezala zuen eskuetara eman ziren zen gizona. Eta zuek hil egin zenuten. Gentilen eskuz gurutzea josiz. Baina jangoikoak biztu egin zuen, heriotzaren lokarrakak. Ura ezin bai zitekeen heriotzaren menpean. Izan ere, honela dio Davide haren gabe. Begi aurrean ikusten nuen beti jauna, eskuinean daukadala, ez naiteke darbara. Horregatik alain daukak bihotza, pozik ningaina, eta haragi honek ere itxaropenean du atsedena. Ez baituzu nire bizia lehizera egotziko, ez da zure zintzoa ustela hartzen utziko. Bizirako bidea erakutsi didazu, zure aurrean alaitasunez beteko nauzu. Zenideo, zuen baimenarekin garbi hitzegin behar dizut. Gure aita David hil zen eta obiratua izan zen. Eta haren iloria gure artean dago gaur gain. Baina profeta zen eta bazekien jangoikoaz zin eginez agindua zion. Bere odoleko bat eseriko zela haren aurkian. Eta haren bizia ez zuela lehizera egotziko. Ez da haren haragia ustelak hartzen utziko, esan zuen. Kristonen biztueraz mintzo zen, aldez aurretik ikusita. Jesus hori biztu egin du jangoikoak. Gu denok gera horren presti. Jaunak esana? Jaunak zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren ebangelioa San Mateoren liburutik. Pentsa zure jauna. Aldi hartan, emakumeak iloritik harin aldegin eta bihotz ikaraz eta pozaren pozez laizterka joan ziren ikaslei berri ematera. Eta halako batean, bidera atera zitzaien Jesus eta esan zien. Osu zaitezte, haien hurbildu ziren eta ustez oinak besarkatu zizkioten. Orduan, Jesusek esan zien. Ez, izan bedurrik, zoazte eta esan ere senidei, Galileara joateko, han ikusiko naute. Emakumeak bidean zikoa zela, zaintzaileetako batzuk herri
eta gorputza lapurtu dutela zuek lortzen duten bitartean. Eta hori agintariak jakingo balu, guk gozatuko dugu eta ez duzue okerrik izango. Haien diru hartu eta erakutsi zitzaien bezala egin zuten. Eta hau zabaldua dago kurutaren artean gaur baino. Jauna, esanak... Eskerrak zuri jauna. Aurtengoan berriz ere, hementxe dugu gure ingerua. Hainbeste urtetan eta hainbeste mendeetan gure herria eta gure zonaldea bisitatzen duena. Halako ibilbidea, halako errekorridora nolabait ere burutuz. Pentsatu behar dugu, altxor historiko bat daukagula. Alde batetik bai, imagina, irudia, altxor historikoa dugu, urtero gogorazten dugu bezala, baina baita ere ibilbide bera, errekorrido bera ere altxor historikoa dugu. Erdi Aroan eta olako dezente egoten ziren, Nafarroan eta baita beste lekutan, zenbait irudi edo imagina edo santu herri ibiltzen zirenak, baina olako errekorrido gehienak galdu dira. Eta San Migelena dugu biztirik dirauen gutxietako bat. Horregatik diot, halako altxor historiko bat bizitzen ari gerala. Historia egiten ari gera gaurkoan hemen gure irudia nolabait ere irudiari ongi etorri eginez, berari errezatuz, bera nolabait ere kontaratuz hemen gure parrokin, gure betetuko parrokian, gure aurrekoek hainbeste urtetan eta mendeetan egin izan duten bezala. Eta hori da gauza ederra, nahiz eta mundua aldatzen den, eta gero eta azkarrago aldatzen ari da mundua, baina zenbait gauza daude mantentzen direnak eta mantendu beharra daudenak dira. Eta San Migelek urtero halako mezuak ekartzen dizkigu. Aingeru hitzak griegoz hoize esan dugu, mezularia edo mezua. Eta San Migelek gaurkoan aipatuko dituzte bi mezu dakarzkigunak. Lehenengoa, Paskoa bai gaude, Pasko 8 urreko ospatzen ari gera, 8 egunez, egun berbera balitzu bezala, hainen handia eta garrantzi handikoa baita Paskoa, eta gogorazten digu Paskoan daudela gure ingeruak. Hemen gure herriotan bereziki. Eta Paskoak batez ere iluntasuna eta tristura dagoen tokian argia eta poza alaitasuna ekartzen digu. Jesus piztu da. Eta horrek ekartzen digu itxaropena batez ere. Eta hori sentiarazten nahi digu Jesusek gaurkoan San Migelen bidez. Itxaropen sakon bat, alaitasuna, poza, argia, ezinbestekoa dugunan gure bizitzarako momenturik zailenetan ere hor jarri behar dugu gure itxaropena. Jainkoak egin gaituela, jainkoak maite gaituela, eta Jesus hilen artetik piztu dela. Eta gaurkoan aipatu nahi nuken bigarren mezua da urtero ekartzen diguna. Bere izenaren esan nahia zuzen ere. Hebreoz, Mikael edo Miguel esan nahi du nor jangoikoa bezala. Eta urtero gogorazten digu. Oso egoera ezberdinetan. Eta mundua, esan dela bezala, zuharizko aldaketak eta jasaten ari da. Beti ondu dira aldaketak, garai modernoetan esan genezake aldaketa horiek azkarrago, eta gainera gero azkarrago dikoa zela, eta aldatzen dira ohiturak, aldatzen dira lanbideak, aldatzen dira ideologiak, aldatzen dira ikuspuntuak, aldatzen dira baita ere batzutan kulturak, baina horregatik hor zenbait gauzetan eustea norberak eta pertsonak eta familik eta herrik eustea bere nortasunari, bere kulturari, bere usabioi, bere hizkuntzari ezinbestekoa dugu eustea aldaketa erabatean sartuta dago mundu honetan. Eta San Migele gogorazten digu hori gure sustraiak gogor ekartzen dizkigulako. Baina bereziki esanez ez dagoela inor, ez dagoela ezer
jangoikoarekin konparatu daitekenik. Jangoikoa dela beti horreko dela. Mundu otako imperioak aldatzen dira. Eta Erromako enperadoreak edo Inglaterrako enperadoreak edo Putin edo Biden edo Xipin edo desagertuko dira bezala. Jangoikoa beti horreko dela. Baita, etorriko balitz ere, enperadore intergalaktiko bat eta dena konkistatu baino, horiek ere desagertuko dira denak. Hoxe, gogorazten digu San Miguelek. Jainkoa dela, beti iraungo duen bakarra, bera delako, jaun eta jabe, bera delako gure egilea. Eta horrek ere, mezu horrek, gogorazten digu gure bihotza, gure esperantza, jangoikoaregan jarri behar dugula beti, gauza guztien gainetik bera. Eskatzen dugula, gainberuari eman dezagula indarra eusteko, berak dakarren mezuari eusteko gure ohiturei eta gure fedeei. Eta egin ditzagun horrein gure eskariak. Eskatuko dugu, gure bereziki, beteriko herriaren alde, San Miguelek zaindu dezala, gorputz eta harinako gaitz guztienetik. Eska dezaiogu jaunari, Onartu jauna, honez, zure herriaren eskaintzak, zuganako federaz eta barraioaz biziren guri, betireko zoriona gorrezan Jesu Kristo gure jaunak bitartez. Amen. Jauna, zueri, eta zure espiritua.
bere heriotzaz gure heriotza ezerezu, eta bere piztueraz gure bizia berreditu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak dut zabalean. Zeruko indar eta egeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren oresuak kantatzen. Era berean afalondoak kaliz harturik, berriz eta eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta eran guztiok. Hau nere ogolaren kalizara da, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere ogoigatea. Izangoan jauna, mundu guztian zalduri dagoen zerduritza. Gaur hemen Jesu Kristo gure jauna piztu zeneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramaztu, maitasun sobra, Francisco eta Santorekin, Florentzio gure guztiarekin, eta ez izan guztiekin batean. Era berean izango jauna piztuko itxaropenean familia gure zerdudiak. Izente iriarte eta bere familikoak, estriko uteruko parrotikoak eta familietako, hildako guztiak, abetza zutanak, zeure aurpegeren argitan. Errukizak ezkigu, arren guztienetiko bizitza eritxe dezagun, agoikoaren amamariakoa zuartu. Garen zena, Jose Santuarekin apostolu, santuekin, San Pedro, gure eriko zaindariarekin, San Miguelekin eta gizan guztietan, zure santuekin. Haiekin batean horren
betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esan da, apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinistunari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa dukezela, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna, errege bizi daizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zure bakearekin. Jainkoikoren bilbon salman dutuko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren beratikoa. Ni ez daizunean zure etxean sartzeko.
Egin dezagun otoituz. Egin bezala gainezka jauna, gure bihotzean pasko misterioaren grazia, betiko saldomenaren bidean jarri gaituzunok, zure doiak hartzeko gai egin behitzazun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gero, atxaldea, errosarioa, atxaldeko 5:30 izango da. Eta errosarioa eta despedida. Atxaldeko 5:30. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Berika zaintzatela jaiteko